Gaur, epaitegi honetan, gizateria epaitzen ari gara. Giza eskubideak ez ikustea, urratzea eta ahaztea leporatzen zaio. Sar daitezela lekukoak. Xeri, mesedez. Lehenengo lekukoa, esklabutza. Nire gorputza, objektu bat manintz bezala salgai jarri zuten. Lanean aritu nintzen, gorputza gehiago ezin izan zuen arte. Askatasuna eskatu nuen, eta hauek ordez, katez lotu ninduten. Nire historia ezen duela mendeak amaitu, oraindik ere badaude esklaboak munduan. Ixeri, mesedez. Bigarren lekukoa, holokaustoa eta genozidioa. Ganadu gisa markatu gintuzten, gure etxeak ere zituzten, gure familiak suntsitu, hil egin gintuzten desberdinak izateatik, eta gero, inoiz ez berri zin egin zuten, baina oraindik gertatzen ari da. Hirugarren lekukoa, zentsura eta adierazpen askatasuna. Egia idatzen nuen eta kartzelan sartu ninduten. Egia esan nuen eta isilarazi egin ninduten. Adierazpen askatasuna ez da opari bat, eskubide bat da. Baina orduan zergatik da oraindik ere hainbat herrialdetan delitua egia esatea. Ixeri, mesedez. Laugarren lekukoa, errefuxiatuak. Nire etxea jada ez da existitzen. Nire herrialdea errauts bihurtu da. Basamortuak eta mendiak gurutzatu ditut. Eta muga bakoitzean inbaditzaile ditu didate. Ez dut gerra nahi. Etxe bat besterik ez dut bilatzen. Bosgarren lekukoa, genero indarkeria. Isilik egon behar nuela esan zidaten. Errua nirea zela, bizitza horrela dela. Baina bizitzak ez luke konden ezan behar emakume izate hutsagatik. Seigarren lekukoa, pobrezia eta desberdintasuna. Jaio nintzenetik, munduak esan dit, ni gutxiago balio nuela. Aukera gutxiago. Zintasuna, mesedez. Eskubide gutxiago. Baina gozak ez du aitzakirik ulertzen, eta justiziak ez luke diruaren mende egon behar. Ixeri, mesedez. Gizateria, nola deklaratzen duzu zure burua? Errudun. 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 Itxaron, oraindik garaiz gaude, iragana ezin dugu aldatu, baina etorkizuna bai. Epaiketa ez da oraindik amaitu. Azken epaia guztion esku dago.